Intended. Zuek irurok, neguri aldeko irugazte pijo izango zeate. Euskara ikasteko asmotan, ezkia itxasoko baserri batea etorri zeate. Baina, mantenuaren truke, baserriko lanetan lagundu beharko dezue. Ia nola moldatzen zeaten, edo lanak nola banatzen dituzue. Ona etortzea izan daiteke, baineretzako galera, zikinduko dut. Bertan zikinduko zaitela, kunkar jarteko sudadera. Ezio itxasora etorri gera, euskera ikastera, baina Mikel zu joan zaitea, azpiak ateratzera. Azpiak atera ez baina, ikasi nahi aditz pila. Seiuan lanean jarri naute, ximaurra eta karretila. Lan guztik egingo ditutela, oso azkar eta bera. Esan didate lokatzak behintzat kutisa zaintzen duela. Baserri ontako nagusia, nahikoa alperra degu. Gu bakarrik lanean utzita, berak alde egiten du. Neguriko usai goxoak utzi, ta hemen dagola ustela. Egoera hau konpontzeko benga, ustu dezagun kupela.